Pako Zudupek liburu berri bat sortu du aurten. Protagonista, Telesforo Monzon, politikaria eta Zudupe bezalaxe idazlea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, bai. Bai. Lan berri batekin. Bai, Telesforo Monzon, aurrekoan txillardegirena egin nuenean, berak txillardegik esaten zuen, Monzon abertzale handia zela, eta ikusi nuen, gauza gutxi dagoela eginak, badaude gauzak, bilduma eder bat egin zuen Koldo Izagirrek bere artikuluekin eta horrela, gero Hitzeko Gizona izeneko artikuluak, bere artikuluak, eta gero lekukotasunak eta biltzen dituena, eta artikulu aukeraketa bat ere egin zuen Koldo Izagirrek langosta baten inguruan, baina, biografia bat ez zegoen. Orduan, pentsatu nuen, Telesforo Monzonen biografia interesgarria izan zitekeela, eta horrela ekin nion. Alde batetik, liburua egiteko beti bezala, niri gustatzen zait, nire iritziak eta nire interpretazioak pixka bat oinarritzea artikuluetan, autoreak idatzitako eta argitaratutako artikuluetan, eta orduan, artxibo batzutan ibili naiz, batetik bertan, Olaso dorretxean bertan dagoen artxiboa baliatu dut, eta Euskadiko Artxibo Historikoan ere bai, Sabino Arana Fundazioan ere bai, Tolosako Artxibo Probintzialean, elkarrizketak ere egin ditut, esate baterako Pantxo eta Peiorentzat abestiak egin zituen Telesforok, eta Aiei eta Daniel Andart antzerki mundukoa, eta beste batzuk ere bai, Robles Arangiz, eta antzerkia egiten baitzuen iparraldean. Eta beste elkarrizketa batzuk, asko ez, baina batzuk egin ditut, Jose Luis Elkoro, harreman handia izan zuen Jose Luis Elkorok berarekin, eta elkarrizketak, orduan pixka bat, artxibo idatziak eta eskuratzeko artxiboak, eta gero bera ezagutu zutenengandik lekukotasuna jasotzeko. Hori da pixkate nire iturriak, eta bai. Orduan, Telesforo Monzonen lehendabiziko biografia. Hori da. Eta zenolako ekarpenak egiten ditu horrelako lan batek? Bai, alde batetik, pixka laburtzeko eta labur. Hasieran, lehenengo eta bat urte edo, Telesforo Monzonek egin zituen pixka bat bere amarekin. Aita 9 urte zituela hil zitzaion, orduan amarekin ibili zen, ara eta ona. Neko bizimodu ibiltaria izan zuen. Etzen ibili inungo ikastetxetan, etxera etortzen zitezkion, etxean izaten zituen irakasle kapila hauek eta aldi berean irakaslea zirenak, eta institutriz bat ere bai, frantsesa irakasteko. Orduan, azterketak egitera joaten zen, Madrilen, behintzat, institutuan, eta gero Madrilen egin zuen zuzenbidea hasi zen, meko ikasle txarra zen. 10 urtetan 10 ikasgai gainditu zituen. Gero, Madrilen zaldun familia batekoa zen, berak zioen, bera jaio zenean, 1904an, batetik zeudela Bergaran zaldunak, zeudela, kaballeroak edo zaldunak edo aristokrazia handiki batzuk, eta gero zeudela langileak. Langile herria zela, baina bera zen zaldun familia batekoa, baserriak eta lurrak eta zituzten, eta, esan dezagun, ondo bizia zirela eta neko dirudunak. Eta gainea, bere leinua edo bere familia Olaso hori oso aspaldikoa,
15. mendean ere jada bazegoen. Baina gero, 18. mendean, Monzon eta Olaso elkartu ziren, eta Monzon, justu, hemen Nafarroan gaude, zen Tadeo Monzon Iruin semea zen, Iruinean jaiotakoa, eta eskondu zen Bergarako Maria Mercedes Olasorekin. Orduan, elkartu zen Monzon eta Olaso elkartu zian, eta hoien Tadeo Monzon hori izan zen Sevillako zaldun elkarte bateko kide izan zen, eta horren aitona izan zen Telesforo Monzon, Zurbano, eta, Telesfororen aitona izan zen, eta, orduan, horrekin esan nahi dut, leinu zahar horretan, bazegoela Nafarroarekin zerikusi zuzena zuen persona bat, Tade hori, eta justu leinua sortzeko. Horregatik, Telesforo Monzonentzat, Nafarroa oso garrantzizkoa izan zen, oso importante izan zen. Gauza asko konta daitezke Telesforo Monzon eta Nafarroarekin, baina, lehen esan dudan leinu kontu horrekin, ja Madrilen zegoela ja egin zen, abertzaletu zen, arraroa, ze berez bere familia kontuan hartuta normalena zen monarkikoa izatea, edo karlista, edo monarkiko espainola izatea, ze bere familian harreman handia askotan egoten zian Julio Urquijo, karlista, Juan Olazabal, karlista gero alderdi integristako burua izan zena, baina berak egia da ez Arturo Campion eta Iturralde eta lerro horretatik ez, baizik Sabino Arana, Engracio Aranzadiren La Nación Vasca eta hortikan abertzaletu zela. Baina berriro diot, naiz eta Sabino Arana eta lerro horretatik abertzaletuta ez Campionen gandiketa, Nafarroa oso maitea zuen, eta jada, Errepublika garaian 5 urte horietan, batez ere, 32an Nafarroa estatututik kanpo geratu zenean, berarentzat oso mingarria izan zen hori, Nafarroa estatututik kanpo geratzea, eta berak kontatzen zuen nola Nafarroa berez 1911an 3 aldiz estatutuaren alde botoa eman zuen, eta jendeak botoa eman zuen. Baina gero, 32an, ekainaren 19an, alkartu zian, eta hor, berak aipatzen zuen, bai eskuinaren, Rodeznoko kondea edo Arebalo edo hori ez, konde Rodezno esaten hori, eta ezkerrak ere, Emilio Azarola, hori zen Donestebeko alkate izan zen, bera Tafailakoa zen. Hoiek, bai Nafar eskuina, eta bai Nafar eskertiarak, Nafar eskerra esan ezagun, alkartu zirela estatututik kanpo usteko, Euskadiko estatututik kanpo usteko Nafarroa. Baina ez herritarrak, baizik egon ziela hor, kafike batzuen trikimailuak, amarruak egon zila, eta azkenean 15, hori famatua da, 15 ahaldun edo apoderatuek aldatu egin zutela beren botoa, eta 7 eman zuten Euskadiko estatutuaren kontra, eta 8 abstenitu egin ziren, da horregatikan, etzen aurrera atera estatutua laurentzat. Eta hori oso mingarria egin zitzaion, eta egin zituzten hitzaldi, Jose Antonio Agirre, Manuel Irujo, eta Telesforo Monzon ibili ziren herriz herri Nafarroan, adibidez Tafallan izan ziren, Lizarran izan ziren, Agoitzen izan ziren, Lekunberrin izan ziren, 50 bat hitzaldi eman zituzten, Manuel Irujo esaten zuen zirela Jose Antonio Agirre, Irujo, eta bera, el trio de la benzina zirela, eta ze esan nahi zuen horrekin, hori zen komedia aleman bat,
1910ean antzeztu zutena, 3 mutil neska batekin maiteminduta. Orduan, kasu honetan, 3 gizon, Irujo, Agirre, Monzon, Nafarroarekin maiteminduta, eta ibili ziren hitzaldiak egiten. Gero, gerra etorri zen, eta orduan, berarentzat, gerra zibila zen, baina gerra zibila zen Euskaldunen arteko gerra. Nafar erreketeak etorri ziren Oiartzundik eta Goierritik eta abar Gipuzkoara, besteak beste gudarien aurka egitera. Eta orduan, hori oso gogorra izan zen. Gainera, bera gerra garaian kargu importantea izan zituen, eta diputazioan, Gipuzkoako diputazioan zegoela, behin kontatzen du berak, anekdota bat oso garrantzizkoa berarentzat, etorri zirela Pasaia trintxerpeko eskertiar batzuk, miliziano batzuk, ekarri zituztela errekete nafar euskaldun batzuk, baztangoak edo preso eginak zituztenak, eta haiek euskeraz egiten zuten, nafar errekete horiek eta trintxerpeko eskertiar horiek erderaz egiten zuten. Eta Irujori esan zion, ni hauekin nago, Nafarra hauekin nago, bai, baina horiek bidean gudariak hil dituzte. Orduan, berarentzat gerra zibila izan zen, baina Euskaldunen arteko gerra. Eta gero, beti dago Nafarroa dago beti Telesfororen pentsamendu abertzalearen gogoan, beti dago, ez? 1963an, 1963an, Irujori esaten dio, baitu, nik orain askoz ere ilusio gehiago daukat Nafarroa abertzaletzeko eta Euskal Estatu bat sortzeko, Nafarroa barne, lehen baino, lehen hor ibiltzen ginenean hitzaldiak egiten Errepublika garaian, toki batzutan harrika hartu gintuzten. Eta orain ikusten dut Nafarroan beste jarrera badagoela eta posible dela. Nafarroa gurekin izatea eta iparraldean ere, orduan 1963an justu, aberri egun bat, lehenengoa aberri eguna, lehenengoa 62an, baina 63an ere bai, eta orduan bera ikusten zuen posible, lehen posible etzena, horrekin ilusionatu zen. Ordurako dimisioa emana zuen, ja Eusko Jaurlaritzan, eta ja urrundua zegoen EAJ-tikan. EAJ-an jarraitzen zuen, baina Irujota horien helburua zen erbesteko Eusko Jaurlaritza bizirik mantentzea. Baina Telesfororena ez, Telesforo ja harremanetan zegoen etako, ieslariekin, errefuxiatuekin, Txillardegi, Benito del Valle hasiera batean, gero beste asko ere bai. Eta, berak ikusten zuen beste aukera batzu zeudela. Ja, ez ziela beraie bakarrik abertzaleak, etako hauek ere abertzaleak ziela. Eta orduan egin bertzala nolabait elkartu, lehengo abertzaleak eta oraingoak, lehengo gudariak eta oraingoak, eta horiekin posible zela. Bai, ez dakit luzatzen ari naiz pixkat. Ez, baina interesgarria da. Baina ez dut bukatu behin berez, Telesforo, baina, zu galdetu, bai. Guzti hau jakitea, gaur egun adibidez, gaur egungo egoerak ulertzeko, ze garrantzia dauka? Bai, perspektiba historikoa beti garrantzizkoa da. Gaur egunean bakarrik begiratzen baldin baduzu oraingo egoera, EAen gabiltza autonomi estatutua eta kudeaketa eta autonomi estatutua bete eta gora eta bera. Nafarroan berriz ezberdina da, nolabait lehengo erregimena erori zen eta orain ilusio gehiago dago, baina hala ere, nik uste ondo datorrela Telesforo Monzon bezalako abertzaleak, ze iritzi zituzten, ze asmo, batez ere, orain dela 40 urte adibidez. Eta oraindik gure lurraldean badago, eta aberasgarria da ere, dagoen aniztasuna, baina ere
ez dago hain, bueno, bai, segun nola ikusten den, gudu zibil bat ideia oso desberdinak lurralde berean, ez? Bai. Bai, hori garbi dago, hemen eskuina, gerrak nolabait azkenean eskuinak irabazi zuen, eta horrek 40 urtean asko markatu du, 40 urtean da gero ere, gero asko markatu du, eta deno dakigu Nafarroan 2015 arte nagusi zein izan den, eta orain ere ze borroka dagoen. Hori ez da gaur egunekoa, da ondo dago ikustea nundi datorren. Ja, Bigarren Errepublika garaian, hasiera batean, 1911an, denak ados zeuden estatutu bat egiteko, Euskadiko estatutua, Laurak. Telesforo Monzonek esaten zuen garai hartan, Euskadi Nafarroarekin, Euskadik Nafarroarekin asko egin dezake. Gero, orain dela 40 urte ja Franco hil zenean, eta ja gauza borbor zegoenean, da orduan irekia zegoenean, da berze gertatuko zen, hor ja esaten zuen Nafarroa osoa, edo esaten zuen Euskadi da Nafarroa. Ez Nafarroa Euskadi da, baizik Euskadi da Nafarroa. Nafarroari ematen zion leku buruzagia, leku giltzarria ematen zion, eta orain dela 40 urte adibidez, ja bera etorri zen, itzuli zen, Donibane Loizunen bizi izan zen, 46tik aurrera, eta itzuli zen askatasunaren ibilbidearen adar batekin itzuli zen. Eta justu askatasunaren ibilbide hori bukatu behar zuen Iruñean, baina ez zuten utzi, Gobernadore Zibilak debekatu intzun eta ez zuten utzi, eta bukatu behar izan zen Arazuriko zelaian Ororbian. Baina estrategikoki, Iruñean, askatasunaren ibilbidea bukaera zen Iruñean. Asmo garbia zen Nafarroa ezin zela, Euskadi Nafarrori gabe, edo Nafarroa osoak lau lurralde behar zirela batera izan, ez Bigarren Errepublika garaian bezala. Orduan, nolabait balio zuen estatutua zela Lizarrako estatutua, 1911koa, lau lurraldeek onartu zutena, eta Nafarrori gabe ezin zela, ez zeola pakerik, ezin zela onartu, horregatik ez zuen onartu 1918ko konstituzioa, Nafarroagatik. Berak oso garbi zeukan, hemen egin behar zela, Katalunian planteatu duten bezala nolabait deskonexioa, berak esaten zuen, hemen behar dugu, behin-behineko gobernu bat, behin-behineko parlamentu bat, behin-behineko gobernu bat, eta behin-behineko konstituzio bat. Hitz egin behar dugu Espainiarekin nazioz nazio, eta esan behitu, borroka armatua bukatuko da, baina guri autodeterminazio eskubidea emai guzue. Berak, autodeterminazio eskubide batea, herritarrek onartzen zutena onartuko zuen, naiz eta bera beti independentziaren alde borrokatuko zen. Liburua 3 zatitan banatu egin duzu. Eta hor adibidez ere Francoren heriotza ikusten da, markatu egin zuen. Hor, 70ko hamarkadatik aurrera, jada, lehen esan dudan bezala, berak esaten zuen, gaur egunean gauzak asko aldatu dira, aipatzen zuen kontzientziaren bilakaera bat egon zela, evoluzio bat egon zela. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak aldaketa hori berak ere egin behar zuela aldaketa. Ez zuen izan behar, alderdiak ez zuen izan behar urmail bat, baizik izan behar zuen urlaster bat, eta abertzale berriak bildu behar zituen, gudari berriak bildu behar zituen, eta zabala izan behar zuen. Komunismo alde batera utzita, sozialdemokraziara irekita, eta zean errepublika garaian oso elementu erligiosoak pisu handia zuen bezala, ja 70ko hamarkadan
Telesforo, naiz eta bera oso kristaua izan, hori izan beharra dago, oso kristaua zen, garbi ikusten zuen Euskal Estatua egiteko erlijioak banatu egiten zula elkartzen. Eta bera esaten zuen guk elkartu egin behar dugu, eta gu elkartzeko bi faktore ikusten zituen garrantzizkoenak. Bat, lurraldetasuna, 7 lurralde elkartzea. Bai, hasiera batean iparraldeko 3 lurraldeak nolabait alde batera utzi beharko ziren, baina hemengo 4 Nafarroa kanpo inoiz ez. Nafarroa kanpo inoiz ez. Eta orduan, batetik lurraldetasuna, eta lurraldetasuna simbolikoki adierazteko arrano beltza. Arrano beltza, Nafar erregeek 12. mendetik ja erabiltzen zuten ikurra, arrano beltzak berea zuen Iruña, baina baita Gernika ere, eta baita Garazi ere, orduan, nolabait 7 lurraldeak simbolizatzen ditu arrano beltzak. Eta hizkuntza bestea, lurraldetasuna eta hizkuntza. Gaur egunean hizkuntza ez da olako garrantzirik ematen, baina Telesfororentzat kontuan hartu behar da, berarentzat euskara 3. hizkuntza zela, praktikan. Bai, txikitan aitak ama Sevillakoa zuen, ez zekien. Aitak egiten zion euskeraz eta beraien artean, senideen artean 6 ziran, 4 neska eta 2 mutil, egiten zuten euskeraz, baina umeen hizkuntza. Orduan, ikasiz gurasoek transmititu zizkieten gaztelania eta frantzesa. Frantzesa egiten zuen gaztelania bezala. Baina euskara errekuperatu egin behar izan zuen, hobetu egin behar izan zuen, da Tolosara joan zen, Urkizu auzora, euskara ikastera esan dezagun. Euskaldun berria zela esan dezakegu neurri batean. Eta orduan, berarentzat, Euskal Estatuko hizkuntza izan behar zuen kardantxiloarena. Kardantxiloa da jilgeroa. Jilgeroarena izan behar zuen, da ez kanarioarena. Nolabait, euskara izan behar zuen kohesionatzaile izan behar zuen. Lurraldetasuna eta euskara, hori da bere testamentua esan dezagun. Bai, karpen handiko gizona, hori Euskaltzaindian ere parte hartzailea. Bai, 74an euskara batua aurrera juteko oso garrantzizkoa izan zen, Baionan, Txillardegik eta Telesforo Monzon ere hortzen, egin zuten lana, lehendabizi ortografiarekin hasi ziren, eta euskara batua egiten ibili zen Telesforo Monzon. Txillardegi batek paper garrantzizkoa jokatu zuen, baina Telesforo horri ibili zen, da euskara benetan euskarari balio politikoa eman zion, eta etzen izan nolabait gauza simboliko bat, bezik ez euskarari garrantzia handia eman zion, eta esate dizut, berarentzat oinarri bat izan behar zuen, Euskal Estatuarentzat, Euskal Estatuak euskalduna izan behar zuen. Zure kasuan, abertzaletasunari buruz idazten duzun, hori ez da lehendabiziko aldia, Txillardegiri buruzko lana ere egin zenuen honen aurretik. Bai, eta petatzen dut azkena ere ez dela izango, beste, bai, nirekin bat dator, nire abertzalea naiz, eta baina euskaltzalea, eta orduan pixkat hartzen ditut, nirekin kidetasuna badutenak, ez ditut hartzen aurkariak, hartzen ditut nolabait gertukoak, edo sentitzen ditudanak, ideologikoak gertukoak. Dena dela, Telesforo Monzon, naiz eta, Telesforo Monzon batetik da, abertzale guztiena da, egia, abertzaletasunaren aurkakoena ez da, baina abertzale guztiena da, bai EAJ-koena, bai gaur egunean Bildukoena, eta bar. Nik uste dut gaur egunean, hori Bildu neongo zela petatzen dut. Baina, ez dut dudarik egiten. Baina EAJ-koek ere, beraiena da, Telesforo Monzonek jarraitu nahi zuen EAJ-koa izaten, da bera jelkide sentitzen zen beti. Berarentzat zertzen jelkide izatea? Berarentzat jelkide izatea zen humanismoa, humanismo kristaua, nire esan dut, kristaua zela. Adibidez, Pierre Lartzabalekin ia egunero egoten zen Don Iban Eloizunen bizitzen jarri zenetik. Eta beti alkarrekin, nolabait barregarria da, baina
erabaki bat hartu behar zutenean, gauza gogorrak izan zituzten, ez dakit, Beil konsula baitu zuenean etak eta abar, horre ibilizian beraiek, eta beti nolabait Espiritu Santuari eskatzen zioten argitasuna, erabaki onak hartzeko. Eta Telesforo Monzonek izan zitzaken zalantza erlijiosoak eta nolabait Lartzabalek arintzen zizkion, ez? Telesforo Monzonek jauna hartzen zuen, bezetara joaten zen, jauna hartzen zuen, zokoan eta abar, oso kristaua zen, izan zen beti. Orduan, berarentzat, jainkoa esaten denean, jaingoikoa, berarentzat zen humanismo kristaua. Eta gero, legezarra zen aberriaren askatasuna eta Euskal Estatua sortzea. Eta lehen esan dudan bezala, alde sozialetik oso konservadore hasi zen, baina gero bilakaera bat izan zuen, eta lehen esan dudan bezala, komunistak alde batera utzita beste guztiak onartzeko prest zegoen. Eta praktikan, herri batasunan, lekua egin ziotenean, ez zuen bere ideologia aldatu eta ez zen marxista inoiz izan. Onartu zuten bere ideologiarekin eta jarraitu zuen, nolabait bere baitan jelkide izaten, baina claro, EAJak hartu zuen erabakia oso ezberdina izan zen, eta bota egin zuten, berak ez zuen alde egin nahi, baina egia da alderdi disiplinarik ez zuen eta bota egin zuten. Bera jarraitu nahi zuen, baina bota egin zuten. Eta zergatik, kasu honetan biografia landu duzu, hau guztia kontatzeko, eta lehen esan dugu ere hau egiten den lehendabiziko biografia dela. Bai, Telesforo Monzoni buruz, bai. Bai, eta zergatik, alde horretatik horregatik, pentsatzen dut, baina zergaitik biografia baten bitartez kontatzea, adibidez Txillardegiren kasuan lanean zentratu zinen. Bai, Txillardegiren kasuan alderdi politikoan zentratu nintzen, alde kulturala eta linguistikoa aztertuago zeholako. Kasu honetan gertatzen da, Telesforo Monzoni buruz lehen esan dudan bezala, bildumak eta bai, artikuluen bildumak, lekukotasunak bai, baina ez dago liburu batean bilduta bere ibilbide, bere traiektoria personala kontatzen duen hori. Noski, traiektoria horretan garrantzi handia hartzen du politikak, ez? Garrantzi handia. Baina biografia osoa da eta pixka bat, igual lehenengo atala izan daiteke nobedosoena, berriena, bere familiaren berri, bere gurasoak, bere aiton amonen zeak eta ematen ditudalako. Hain justu, garbi geratzeko nundik alde egin zuen, nundik desmarkatu zen, edo beste kondo izagare esaten zuen, desklasatu egin zela, bere klasetik nola nundik alde egin zuen, nundik banandu zen, ez? Lehenengo partea izan daiteke nobedosoa, baina, gertatzen da esatizut, ez dagoela apenas ezer, bai, gutxitxi gabe dagoena, baina asko ez dagoela, Telesforo Monzoni buruz. Dagoeneko salmentan dago liburua, eta jaso egin dituzu erantzunak edo iritziak? Orain arte ez dut asko jaso, baina jaso ditudanak nahiko onak izan dira. Bazala garaia, Telesforo Monzoni olako bat eskaintzeko eta bere lekuan jartzeko. Segia da, badagoela zenbait jenderen aldetik, halako Telesforo Monzon pixka bat EAJko zenbait jenderen aldetik, beste zenbait ez, baina batzun aldetik badago joera bat Telesforo Monzonen figura belzteko, gauza txarrak esateko, Telesforo Monzoni buruz zergatik. Beste politika bat, bera austuraren alde zegoen, Franco hil-zenean, ez erreformaren alde, ez orain daukaguna azkenean horren ondorio da, erreformaren ondorio da, bera austuraren alde zegoen. Berak eskaintzen zuen bakea, Euskal Estatua edo autodeterminazio eskubidearen truke. Bakea bai, oso politika ezberdina jokatu zuen EAJak, erreforma onartu zuen eta bar, orduan bi jokabide ezberdin. Eta batzuk nahi dute Telesforo Monzon esan oso ero bat zela eta bestek zer, eta danak eskit, horregatik. Dena dela, esaten dizut, objektiboki pixka behiratuta eta aurreiritzirik gabe, Telesforo Monzon izan da abertzale handi bat, EAJkoentzat erreferentzi bat, eta
gaur egunean bildun, esan dezagun bildukuntzat ere bai, abertzale guztientzat, esan dezagun, bai ipar, eta bai hego hori ez dugu esan, baina Nafarroa oso garrantzizkoa izan zen bezala, Solomon Monzónetzat Donibane Lohizune, bere gurasoak han eskondu ziren, bera 7 urte zituela edo 3 urtean pasa zituen, oso hangoa zen, eta gero 56tik 77ra Donibane Lohizunen bizi izan zen, han ibiltzen ziren herriz herri, eta antzerkia, batetik antzerkia zuzentzen, bestetik, antzerkiaren munduan, teatroaren munduan, zergatik antzerkia? Euskaldunen artean antzerkiak prestigioa zuelako, eta arrakasta zuelako. Oso herrikoia zen, eta iruditzen zitzaion antzerkiaren bidez, bere mezua pasatzea bat zeukala. Orduan, Solomon Monzón abertzale guztiena da, bai iparraldeko abertzaleena, bai Nafarroako abertzaleena, bai denena da. Eta esaten zuet, ez dela inola ere EAeko zea bat. Naiz eta jatorrian, Sabinoarena eta hortik etorri, eta Jose Antonio Agirreren oso lagun handia izan ziren, Jose Antonio Agirre eta zean, baina guztiona da, guztiona. Eta oraindik hori bere ideiak eta garrantzia dutela, eta oraindik izan behar lukete, batetik adina pixka daukagunak eta pixkate, bizi izan dugunak erabatea bestera hori, gogoratzeko pixka bat, gogoratzeko eta ikusteko nola gauden, da beti ere perspektiba historikoan hobeto baloratzen duzu gaurko egunekoa. Eta bestetik, jende gaztearentzat, zure bezalakoentzat, ikusteko aldi bakoitzean, aldi historiko bakoitzean, abertzaletasunak ze jokabide izan ditun, eta ze nolako personak eman ditun. Solomon Monzón, benetan, gogoan hartzekoa da, eta jakin behar dugu, nor zen, eta zer egin zuen, eta hori ez jakitea da, ez jakintasun barkaezin bat. Liburu honek lagundu dezake hori pixkat ez jakintasun hori usatzen, lagundu dezake. Bai, eta berak antzerkiaren bidez egiten zuen moduan, zuk biografia honen bidez bere mezua zabaltzen jarraitzen duzu. Hori izan da asmoa bintzat. Non aurkitu dezakegu liburua? Ezin liburu dendatan dakazu, ez dakit Elkar Katakarak hemen Iruñan badago, Elkarren ere bai, ez dakit liburu dendetan badaukazue eskura. Mil esker Pako etortzeagatik. Zuri, gonbidatzeagatik, bai. Eta sakonduko dugu gehiago liburuaren bidez. Hori da, oso ondo, ezkerrik asko. Zuri, beste bat arte.